Seaskaren Donapaleuko Lizeo berria eraikitzera bideratuko da urtengo herri urratseko dirua, gainera baxoa euskaraz egiteko mobilizazio eta argazki erraldoia ere egingo ditu Seaskak Arabagunean, egitarauaren berri ere eman dute berriki eta holtza gainean izango dira, besteak beste, Anje Dualde, Olaia Intziarte edota Xiberrutz, igande honetako herri urratxe ipagai, gurean da, Koldo Rodriguez, herri urratxeko koordinatzailea, egunon? Bai, egunon. Nolako aurre ikuspenekin heltzen zarete aurtengo herri urratxera? Bueno, alde batetik helburua bete dugula, hau da, komunikatu nahi genuen horren helburua bete dugula, nolabait ere, liseo berri bat eraikitzera goazela, eta liseo berri hori eraikitzeko sostengoa behar dugula, eta liseo horrek gero irudikatzen duela, eta gero, nahiko egoera kaskarrean eskubidei dagokionean, eta beraz, inoiz baino garrantzitsuago izaten bada Euskaltzalegoaren mobilizazio herri urratzen, aurten are eta garrantzia handiago hartzen duela. Barkatuko diazu atrebentzia, baina eguraldi ez dakit lagun izango denik? Bueno, aste honetan neuri ematen du, azken parte meteorologikoak iganderako oasi bat ematen dute, eguzki ematen du, eta beraz, ikusiko dugu ze gertatzen den. Egia esan Euskal Herrian bizi gara, eta hori da urte esaten dugu zeruari begira pasatzen dugula azken astea, eta hala da, baina euri egin, zein eguzki egin herri urratze garatuko da, eta mobilizazio egun handi hori gauzatuko da. Seaskako ikasle oztopoak izango dira urten aipagai nagusietako bat, aipatzen zenuen moduan festa ez ezik mobilizaziorako tartea izango baita, azterketak euskaraz egite aldarrikatuz, ez dakit, izan dira, bilkurak, protestak, agerraldiak, berrik ere irakasleak ere atera ziren, prentsaurrera, ze puntutan dago aldarrikapena une honetan? Badago eskubide zapalketa batean, ezta? Azkenean, gurasoek egiten duten autua, beraien seme-alabak euskeraz ikasteko, eta gure gazteek egiten duten ahalegin hori euskeraz ikasteko, gero baxua heltzen denean zapaldua dago, ezta? Behartua daude azterketa frantsesez egitera, eta ematen du Parisen aldetik oraingoz ez dagoela konponbiderako arrastorik eta hori agertzen hori azaltzen du aurtengo egoerak, ezta? Eta egoera horren aurrean azkenean kaltetuena gure ikasleak dira eta orokorrean hizkuntza eskubideak eta euskara ikasteko eskubidea bera ere, ezta? Hitz egiten ari gara oldarraldi bat dagoela, oldarraldi orkestatu bat, eta esango nuke oldarraldi horren beste aipamen bat edo beste adibide garbi bat dela Ipar Euskal Herrian gertatzen nahi dela azterketen kontuarekin eta batez ere baxuarekin. Horre, ez dakit, izan zen bilera horre Bordelen, bertako ikuskaritzarekin, zein izan zen beraiek argudiatzen dutena edo aipatu zuten behintzat hausnartuko zutela, baina hausnarketa horren ostean, ez dakit, ez da nahi izan den erantzuna etorri. Askotan sentsazioa da, hitz politak esaten dizkigutela, eta gero zaplasteko etortzen dela beti bueltan, ezta? Eta hori da azkenean biler horietatik eratortzen dena. Ikusiko dugu ze garapen daukan honek, beraiek borondatea badutela agertzen dute, gero errealitatean borondate hori ez da gauzatzen, ez da ikusten. Baina, nolabait ere, momentu honetan gauden egoeran argi geratzen da hizkuntza eskubideak zapaldua daudela, azterketak ezingo direla euskeraz burutu, eta beraz horren aurrean antolatu eta erantzun beharra daukagula. Horre, beste oinarria, aurten herri urratsen izango da, aipatzen genuen moduan sarreran, Donapaleuko Lizeo berria nolako izango dau eta ze funtzio beteko du? Lizeoa geneukan Baionan, eta lizeo hori txiki geratu da. Egun behar baino egun ikasletik gora gehiago daude lizeo horretan. Eta azkenean, horre azterketa bat egin zen, eta ikusten zen, behar beharrezkoa zela, bigarren lizeo hori eraikitzea, Barnekaldean eraikiko da, Donapaleun, eta azkenean, Barnekaldeko jende hori joango da ara. Eta gero horretaz aparte Baionan bertan arlo profesionalari hemen FPDen horri ere indarra emango zaio eta hori ere indartuko da eta beraz balioko du horretan ere eskaintza gehiago emateko aukera izateko eta nolabait ere euskarazko irakaskuntzaren eskaintza handiago bat eskaintzeko Ipar Euskal Herrian. Berriki ere, bereziki, hauteskunde testuinguruan ere aipatzen zen kontuetako bat ere bazen, kostaldea, barnekaldea, oreko hori, pentsatzen dut, ezakite hautetxiek edo zer esango duten, baina horre aipatzen den orekiko, akaso indargunetako bate izan daiteke hezkuntza zentroa, hau da hezkuntza funtzio ez ezik, lurralde orekarako baliabide bat izan daiteke azkenean. Bai, hala da, eta azkenean Barnekalde euskalduntzeko ere
balioko duen elementu bada, ezta? Eta bai, hola da. Normalean kostara jotzen da beti Ipar Euskal Herrian, eta hemen apostua da barnekaldera jotzea eta etorkizuna barnekaldean eraikitzea ere. Herri urrats bidez sorturiko beste elementuetako bat edo izan zen, Senpereko Katalin Elizalde Institutua. Bigarren hezkuntza, eremuan esan daiteke sehaska hazkunde batean dela? Sehaska hazkundean dago maila guztietan, gero eta ume gutxiago dago, baina egia da, sehaskaren errealitatea eta azken urtetan esaten ari gara gero eta indartzuagoa dala. Horrek dakar berarekin gero eta indartzuagoa den nenean, ditugun utzuneak eta behar izanak ere gero eta handiagoak direla, ez da? Eta azkenean erantzun behar zaiola horreri, ez da? Abestiak esaten du herri bat ikastola bat, hori da sehaskaren lema, eta nolabait ere sehaska jarraituko du ikastolak zabaltzen eta eraikitzen, hala eskatzen den leku guztietan, Ipar Euskal Herria euskalduntzeko bere biziko garrantzia duen erakundea delako, ezta? Azkenean jende gaztea eta umeak euskalduntzeko kontutan eukita gurasoetan ere, gero eta ezberdintasun handiagoa daudela, lehen igual jendea militanteagoa zen, eta gaur egun gurasoen tipologia ikusten badugu ere hori ere zabaltzen ari da. Euskaldunak ez diren guraso askoren seme alabak ikastoletan matrikulatzen dituzte, sehaska matrikulatzen dituzte euskeraz jaso dezaten, eta hori ere errealitate sendo bada. Eta beraz, hori gero eta errealitate handiago bada, horrek dakar ere, gero eta behar gehiago izatea, eta horreri erantzuteko baliabideak eta sostengua behar izatea. Horre, ikusi dugu, Nafarroan gertaturikoa, hor, argudiatuz aur gutxiago daudela, hitzarmenak kendu zaiela hainbat ikastolei, Urruñako adibidea ere bada, finantzak eta murrizketa, argudio horrenpean, aur gutxiago egotearen argudiopean beldur zarete ez dakite murrizketak etor daitezkela noizbait sehaskako hezkuntza zentroetara? Murrizketa horre badatu euskaren kontrako eraso bada, ez dut uste eskusa bada umeena. Azkenean funtzio bat betetzen du sehaskak eta Nafarroan ere ikastolek, eta hori da euskalduntzea, eta nik uste dut eskusa bat baino ez dela ikastolen aurka egiteko, eta hala uste dugu, eta eraso larri bada. Gaur egun, herri urratxe bezalako ekimen batek partikularki, ikasle bakoitzari banakakoa hartuta nola eragiten dio? Askok lan egiten dute egun horretan, adibidez, seigarren mailakoak pegatina jartzen, liseokoak ere lan egiten dute, urrengo egunean Katalin Elizaldekoak garbiketan parte hartzen dute, eta gero horretaz aparte, beraientzako besta handi bada, ez da? Beraien ikastolaren besta handi bada, eta ondo pasatzeko paradere izaten dute. Zer da beraientzako herri urrat? Nik esango nuke, beraiek egiten ari diren esfortzu hori eta hori erakusteko egun bat, ez da hori da beraientzako herri urrat. Laku inguruan ere izango dira, bi eremu nagusi Araba, Berria eta Nafarroa badok, ohiko legez musika eskaintzare barra izango da, zer nabarmenduko zenuk zentzu honetan, Koldo? Horten zaila da, nabarmentzea. Egia esan oso posi gaude egindako lortutako programazioarekin, horre aipatzekoa da taldek egiten duten indarra, herri urratzen egoteko, egia esan sekulako indar ekonomikoa egiten dute. Eta, aipatzekotan, aipatuko nuke, Olaien Ziarte Bera, Antje Dualde, Janus Lester egotea, Niñako Irde Atxiko Tornadok aurreko gunean Kanarietan dute kontzertua eta igandean herri urratzen egongo dira, La Txama, Siberutz, ez dakit, egia esan aukera handia daude eta bat aipatzea zaila da. Horre festa berriz ez da bakarrik sortzen, bolondresak behar dira, nola doa hauen antolaketa? Egia esan guk nahiko erraz edo. Herri urratzen lan egiten dutena gurasoak dira. 2005 gurasok egiten dute lan 3 egunez, eta egia esan, atal horretan nahiko erraz izaten dugun kontu bada, beraien semalaba zehazkan sartu dituztenean, konsiente direlako urtero herri urratzegunean lan egitea egokituko zaiela. Eta une honetan, baduzue, beharren bat edo antolakuntzari dagokionez? Ez, dena prest dago, egunotako euriak, montaian, segurazki atzerapentxo batzuk eragingo dizkigu, parkinei dagokionean ere aldaketa txiki batzuk ingo ditugu, baina ez da arazo larrigirik egongo, eta egia esan dena ongi doa.
Garrantzitsua ere, senpereko lakura heltzeko, lehenetxi izan da beti, garraio publikoa hartzea, ezakite zer esango zenuke zentzunetan, zein izango da, eskaintza? Bai, bueno, hegoaldetik heltzeko modua kotxez da, hor bai autobuse, zerritatik antolatzen dira autobusak, hor bai ez daukagula aukera handirik. Aukera dago senperen bertan kotxak izteko eta gero nabetak hartzeko, egun guztian autobusak joan da etorri biltzen dira lakuti senpereratz, aparkalekuak badaude, beraz ez dago arazorik, eta gero Ipar Euskal Herritik datozenentzako, azken urteetan txitxakekin garraio publikoen aldeko apostua egin da, eta txitxakekin etortzeko aukera dago, eta barnekaldetik eta etortzeko Herri Urratze berak autobusak antolatzen ditu, eta egia esan martxa honean doaz, ia gehiena beteak daude, eta ara, hola litzateke. Egia esan lakura heltzea garraio publikoekin ez da erraza. Ez da erraza, baina, bueno, saiatzen ari gara alternatiba bilatzen, eta, bueno, gitxika lortzen ari gara, txitxaken kasua bezala. Eta atentzioa deitu dezak ere, aurten akaso, txartelaren prezioan aldaketa izan dela, garaian 1,25 kostatzen zuen, orain 75 zentimo, nolatan hartu da erabaki hau? Bueno, aurten 1,30 zen barzan, bizitzen igoeragatik, egia esan barbaridade bada zenbat igo diren fakturak. Eta, prezioak jartzerako orduan konturatzen ginen, prezioen igoerarekin, produktu askotan dirua galtzen zela, edo ezagola iaia irabazirik kakotxartean. Orduan, erabaki esan, 1,30 gehiago gehitzea produktu bati asko zela, eta horregatik 0,65 pasatzea, alik eta prezio herrikoienak jarri alizateko, eta prezio herrikoia jartze ein horretan, irabazi txiki bat ere goteko, lize hori eraiki alizateko. Gauzi hauekin gadituko, era? Koldo Rodríguez, Herri Urratxeko koordinatzaile eskerrik asko gizonetan gurera harturatzeagatik. Zuei.